Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Iratzeko monastegira hurbildu gara. Iratzeko monastegia Lizarraldean aurkitzen da, eta hemendik Jurramendi mendia igoko dugu. Jurramendi 1054 metrotara dagoen mendia da, eta hemendik guztira 9 kilometro aterako zaizkigu. 600 metroko desnibel positiboarekin gutxi gora bera. Gure gaurko ibilbidea zirkularra izango da, eta esan bezala hemendik Iratzetik hasiko dugu ibilbidea. Bagoaz aurrera. Jurramendi mendia, Nafarroa garaiko mendebaldeko mendia da. 1052 metroko garaiera duena. Lizarraldean aurkitzen da, Aiegi herritik oso hurbil. Hasiera puntua Iratzeko monastegian izango da. Bertatik 9 kilometro osatuko ditugu, Jurramendi mendia inguratuz. Bidean barna, San Zipriano ermita bisitatzeko aukera izango dugu. Eta mendi ertzetik jarraituz, antena daukan mendi tontorrera iritsiko gara. Bertatik, Urbasa, Handia eta Lokiz mendizerrak ikusteko aukera izango ditugu, baita Lizarraldeko merindade guztia ere. Jurramendi mendia, inguruko monastegikin batera, Lizarraldean nabarmentzen den mendia da, bere magaletatik Donejakue bidea nagusi delarik. Ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen abiapuntuan iturri bat daukagu. Beraz, motxila hori ez bete eta gure ibilbidearekin hasiko gara. Gogoratu hemen jendearekin elkartu gaitezkela izan ere, hau Donejakue bidea da eta hemendik Iratzeko monastegitik pasatzen da. Iratzeko monastegitak atera gara eta zubia pasata pista jarraitu dugu ezkerrera hartuz. Orain beste bide gurutze txiki batera heldu gara eta hemendik Jurramendi ekialdeko aldetik igoko dugu. Goazen aurrera. Bueno, hementxe hurbildu gara Ega ibaiara. Jurramendiko magaletik jaisten diren urak, Lizarraldeko ibai nagusia bada Ega ibaia. Hementxe, Ega ibaia oso ibai ez ezaguna da, nafartar guztiontzat. Oso enkajaturik dabilen ibaia da eta berez horrek mantendu du hementxe bizi den bioaniztasuna. Justo hementxe, ibai hartzeko parean, aurkitzen dugu animalia basati berezi baten ezaugarriak. Pixkanaka ikusten baduzue, hemen ibai hartzearen bestaldean, horma horretan, guztineko hormak, justo hor, ibaiek igaratzen duten
hormak forma berezi hori hartzen du, eta geologikoki meandrizatutako lekuetan, horma horiek, egitura horiek egiten dute animalia baten kabia jartzeko lekurik aproposena. Zulo horiek ikusten badituzue, horiek badira Martin Arrantzale hegazti bitxiaren kabiaren arrastoak. Beti goiko partean landaredia behar dute, eta hor igatzen dute zulo luze bat, agian metro bateko zuloa. Hortxe, paratzen dituzte, arrautz borobil txuri esferiko batzuk, eta iluntasun guztian hor ugaltzen dituzte haien txitoak. Pentsa ezazue, askotan, gure ibaietan, batez ere hirietan, eskoieratu edo hormigoizko ibaiertzeak ekoizten ditugula. Behar ditugu, olako buztinezko hormak animalia hauek bizi ahal izateko. Hemen Egaibaian posible da olako egiturak ikustea. Bueno, hementxe, Egaren ibai ertzean, animalia basati baten aztarnak ikusgai ditugu. Adibidez, fijatzen bagara, hemen, ezkerraldean, badugu arkatz punta baten itxurako sahats baten oina, fijatzen bazarete, baten batek jan egin du. Norrak alegia, kastorea, kastore europarra. Hementxe, haren aginak ikusten dira, eta jakin dezakegu noiz egin zuen mosketa, ateatzen diren adarreko, hijuelos delako edo bigarren hezkuntzako adar horien bidez. Beste aztarna batzuk, hemen justo ibaiertzeko parean aurkitzen ditugu. Orain, udaberri partean gaude, eta hementxe, kastoreek egiten dutena da, haien territorioak finkatzeko, harren artean, botatzen dute olako sustantzia oleiko bat deitzen dena kastoreum. Kameran ez da atzematen, baina hemen usai bitxi kastoreum delako atzeman dezakegu. Kastoreek orain udaberri partean eta udan ez dituzte gehien bat arbola botatzen. Orain bakarrik belartaz elikatzen dira eta adar gaztetaz. Haien lanak ikusgai izaten dira, batez ere neguan gure Mediterraneoko belar produkzioa beruntz egiten duenean. Orduan bai, hasten zirela haien lanak egiten eta saiatzen dira ibairuntz arbolak botatzen. Hortxe, izozgailuan bezala, mantentzen dituzte hostoak eta zuhaitzak, haien gau partean elikatu ahal izateko. Gaurko saioan, Lizarra hirian gaude. Lizarra hiriak gaur egun 13.600 biztanle ditu,
eta berez baita Lizarraldeako edo Lizarrako merindatearen hiriburua da. Lizarra baita Nafarroako erromanikoaren hiriburua da. Bertan aurkitzen ditugu hainbat eliz, hainbat monastegi, eta gehienak erromanikoak dira, batzuk 13. mendekoak, beste batzuk 14. mendekoak, eta berez hemen daukagun ondare erromanikoa izugarri handia eta garrantzi handikoa da. Lizarran alde batetik daukagu Lizarra eta bestaldetik baita Estella. Gaur egun hiriaren izen ofiziala Lizarra edo Estella Lizarra da, baina garai batean, baskoien garaian, hemen Lizarra zegoen gaur egun San Miguel eliza dagoen leku hortan, eta gero ja 11. mendean Estella sortu zen. Lizarra Estella leku estrategikoan kokatuta dago, eta kontutan izan hemendik alde batetik bai Doneiako bidea pasatzen dela, Doneiako bidea baita Iruña eta Logroño hiriak edo hiriburuak lotzen zituen, eta bertzaldetik baita hemen bai Erriberako lurrak eta Mendialdeko lurrak lotzen zituen. Alde batetik hemen ere aurkitzen ditugu Urbasako mendiak, Urbasako mendizerra, iparraldean, hezetasuna, bagadiak, klima atlantikoa, eta hemen berriz hegoaldean klima mediterraneoa, eta ez da hain hezea, aurkitzen ditugu baita mahastiak eta zekale ezberdinak. Doneiako bidea jarraituz, herriaren sarreran, eliz erraldoi hau edo eliz ederrago aurkitzen dugu. Eliz erromanikoa, Ilobi Zainduaren eliza. Eta hemen batez ere ikusten ditugu olako eskultura erraldoiak eta atari eder bat. Atarian, tinpanoan, hortxe aurkitzen ditugu alde batetik da Jesukristoren heriotza, baita ere aurkitzen ditugu hor Jesukristo bere apostoloekin azken afarian, eta gero detaile txiki bat edo bitxikeri txiki bat. Tinpanoen azpian dauden bi pertsonaiak judotarrak dira. Judotarrak nolabait ere ari dira Atlante gizan eta ari dira goitiko harri guzti horiek nolabait ere bere buruarekin eta bere besokin goratzen. Ilobi Zainduaren elizako inguruan baita aurkitzen dugu gainekaldean alde batetik Santo Domingo komentua eta baita harresi, erdialoko harresi handi bat. Kontutan izan behar dugu hemen Lizarran ez zegoen gaztelu bat, baizik eta 3 gaztelu, eta 3 gaztelu hauek denak lotutak ziren harresi batekin. Berez, Nafarroko erresumaren garaian, hemen zegoen Nafarroko gaztelu handiena. Doneiako bidea jarraitzen ari gara eta ja herrian bertan sartzen ari gara. Ja, gibelean utzi ditugu alde batetik bai Ilobi Zainduaren eliza, baita Santo Domingo komentua eta gazteluak ziren eremua, erran bezala eremu zabala zen, 3 gaztelu ziren, naiz eta batzuk diote bai Lizarran, hau da
asmentan zegoen herriskan beste gaztelu zahar bat zegoela. Eta ja bidea jarraitzen aurkitzen dugu alde batetik zubi hau eta hiria zeharkatzen duen edo gurutzatzen duen ibaia, Ega ibaia. Zubi hau ez da Erdi Aroko zubi bat, Erdi Aroko zubia bota zen, eta bota ondoren saiatu ziren horlako replika edo errepikatu nahian eredua, baina ezin izan zuten, eta horregatik dauka olako arko hain altua eta dauka olako irudi nahiko arraroa. Gaur egun zubi hau ere bihurtu da herriaren simbolo bezala. Gure ibilbidearekin jarraituko dugu, eta pista zabal batetik parkin batera helduko gara. Hementxe kartela honekin elkartuko gara, eta hemen Jurramendi barna dauden ibilbide ezberdinak ikusteko aukera izango dugu. Guk zehazki San Ziprian ermitara igoko gara, eta hortik tontorrera. Poliki-poliki hemendik Bidesidorra hartzen joango gara eta pista alde batera utziz. Gure Gibeileran, Aralar, mendilerroa izango dugu, eta hementxe tontorra Jurramendik eskuineko aldean. Bagoaz aurrera. Ibilbidean zehar, horrelako gurutzeak aurkituko ditugu. Gurutze hauek jarraituz, ermitara iristeko aukera izango dugu. Hemen daukazue bat. Hemen bide gurutze batera helduko gara, eta hemendik eskuinera, San Zipriano ermitara iristeko aukera izango dugu. Jarraituko dugu. Iritsi gara San Zipriano ermitara. Bidean zehar, lehen esan dugun bezala, gurutzea jarraitu beharra dira, eta Bidesidorren bitartez, ona ermitara helduko gara. Hemendik tontorrera, kilometro 2 geratzen zaizkigu gutxi gora bera, eta orain, Bidesidorra jarraituko dugu. Tokatzen zaigun tartea, harriko oskorra hondien artean jolastuko dugu. Eta ikusiko duzu zelako bistak ditugu mendiko bide ertzetik. Hortik tontorrera helduko gara, eta bertan antena handi batzuk ikusiko ditugu. Hementxe, geldiune txiki bat egingo dugu, ura edan, zeo zer jan, berriro indarrak hartu, eta azken txanpari ekiteko. Bagoaz.
Gaur, Jurramendiko mendira etorri gara. Hementxe, abiapuntua, Iratzeko monastegia da, eta ibilbide zirkularra egingo dugu. Hementxe, Jurramendiko maldetan, bailaretan, Lizarraldeko mendi esanguratsu da, eta hementxe saiatuko gara ikusten bere ibaietan, bere haitzetan eta bere basoetan ze espezie eta ze natura bizi den gure Nafarraren erdialdeko mendi berezi honetan. Jurramendiko magaletan hasia gara haren basoaren barrenian sartzen. Hemengo basoa aldatu egin da eta artadia bada. Mediterraneoko baso tipikoa eta artadiaren barnean batez ere ikus dezakeguna dira hemen inguruan ikus ditzakegun arteak. Animalientzat oso eta funtsezkoa da haien udazkenetako fruituak, ezkurrak alegia. Hementxe bai basurdeak, bai eskinosoak eta beste batzuek erabiltzen dituzte energi gisa. Hemen tradizio handia dago ere txondorrak egiteko eta artearen egurra, haren botere kalorifikoaren edo botere kalorifiko altuarekin oso preziatua izan da txondorrak egiteko, ikatza egiteko. Batzuk ikusten ditugu arte zaharrak, non haien adarrak erabiliak izan dira lanbide zahar honetarako. Jarraituko dugu mendiaren igoera egiten eta pixkanaka aterako gara Jurramendiko eta Lizarraldeko pista politak ikustera. Jurramendira igotzen ari garen bitartean, basoko alboetan ikusten dugu olako lanak egin direla. Hemen atzekaldean ikusi dezakegun moduan adar baxuen mozketa egin da pasaden neguan eta pilatu egin dira adar eta hosto estu horiek. Zertarako egiten dira holako gauzak? Pixkat mendiak garbi mantentzeko azpiko adarrek zurgatzen dute arbolaren eta arteen energia eta pixkat hori zuraren produkzioa pixkat eta artearen hazkuntza pixkat potentziatzeko holako mozketak egiten dira. Aldi berean, lan horiek mantentzen dute gure basoak garbi eta saihesten dute suteen arriskua. Horrela, bat egiten dugu kudeaketa, basoen bilkura eta haren energiaren potentziazioarekin eta suteen edo horien desagertzeko arriskuak pixkat saihestuz.
Beti gertatzen hori da, ez? Mendi bat alde batetik edo bestetikan ikusten dugunean, beti pixkat itxura ezberdina dakate, ez? Jurramendin hau oso nabarmena da. Ikusten badugu bilatu hortatik, ikusten badugu ailegitik, edo ikusten badugu hegoaldetik, oso itxura ezberdina dauka. Ikusi dezakegu, haren orografia, agian bilatu hortatik olako erpin baten itxurakoa, nahiko maldatxua, mendikan ailegiko bistatik edo mendebaldeko bistatik pixkatola malda txikiagoarekin. Eta batez ere oso esanguratsua da edo oso berezia da haren haitzen, haien kararrien forma, bai presioa, bai urak, olako forma bereziak eman dio haren mendiko haitzei, eta hortxe animalia desente ugaldu egiten dira. Ere ikusten da oso ongi, orain udaberri partean, nola paisajea aldatu egiten da, bai landariaren hostoen kolorea dela medio. Hemendikan ikusten dugu oso ongi arteen kolore, hostoen kolore iluna, aldiz pixkat Jurramendiko tontorrera heltzen ari garenean, nola kolore hori aritzen hosto berrien kolore berde argia nola destakatzen duen paisaian. Oraintxe bertan, Gartzelaren zubiaren gainean gaude. Erran bezala zubi hau, ez da Erdi Arokoa, baizik eta zubi modernoa da. Lehen aipatu dut nola erori zen, berez ez zen erori, baizik eta lehertu zuten. 1873an, Karlistadetan, liberalak lehertu zuten zubia, eta zubiak batez ere lotzen zituen alde batetik Estella edo 11. mende hasieran Antxo Ramirez erregeak sortutako hiria Lizarrarekin, baskoien erritxoarekin. Oraintxe bertan, Rua kalean gaude, eta lehen aipatu duan bezala, jakinda hemendik Doneiauko bidea pasatzen dela, eta Erdi Aroan zenolako garrantzia zaukan hori, 11. mende hasieran, Antxo Ramirez erregeak, Nafarroko erregeak, berez ez zen Nafarroko erregea oraindik, baizik eta zen Iruña eta Aragoiko erregea. Berak sortu zuen Estella hiria alde hontan, Egako alde hontan, eta ez hori bakarrik, baizik eta foruak eman zizkion. Foruak batez ere ziren, nolabait ere hemengo herritarrak, hemengo barrideak, biztanleak, bazaukaten eskubide batzuk, eta baita ere babestuak ziren. Hori dena zen batez ere komertzioa eta bultzatzeko. Jakinda Erdi Aroan Europako herritar gehienak nobleziaren edo elizaren menpe zirela, sortzen dira garai hortan olako herriak, olako hiriak, foruekin, non eta aske ziren. Hortarako, batzuk diote, frankoak ekarri zituela, baita judotarrak ere ekarri zituen. Frankoak ez ziren frantsesak bakarrik, baizik eta frankoak batez ere erran nahi du jende aske zela. Hau da, hemen bizi zirenak, ez ziren elizaren edo nobleziaren menpe, eta batez ere artisagoak eta merkataritzan aritzen ziren jendea zen.
Rua kalean, baita aurkitzen dugu gobernadorearen jauregia, gaur egun karlismoaren museoa dena. Nafarroko historian zehar, Lizarra hiriak garrantzia handia izan du mende guztietan, hau da ja sortu zenetik, jakinda hemen nola bai komertzioa eta bultatzeko sortu zituzten olako foruak eta geroztik ja, arazo ezberdinak egon dira hiri hontan. Asmentan adibidez, hiria hasi zen handitzen, hasi zen zabaltzen, lurrak falta zaizkion, lortu zituzten inguruko mendiak, inguruko lurrak baita ere gosaz pasatzeko, eta gero baita adibidez bai judotarren eta kristauen arteko liskarrak egon ziren, adibidez baita Hilobia Saituaren elizan, ikusi ditugu hor bi judotar elizaren atarian, eta gero ja Nafarroko konkista eta ondoren hemengo gazteluak suntsitu zituzten, eta ja 19. mendean daukagu hemen karlismoa. Karlismoa oso gauz berezia eta konplexua da. Nafarroan karlismoa indar handia eduki zuen, jakinda nola karlistak ezen bakarrik Don Carlos erregea nahi zutelakotz, baizik eta hemengo foruak eta bertako lege zaharrak kontserbatzeko olako talde edo horrelako indarra sortu zen. Lizarran, erran bezala, karlismoak ere garrantzia handia izan zuen, berez karlismoaren gerra ezberdinetan Lizarra izan zen ia karlismoaren hiriburua, eta gero 20. mendean oraindik karlismoa indar handia zaukan. Jakinda baita nola sortu zen hemen olago mugimendu abertzalea, asmentan bai karlismoa eta bai EAJ edo mugimendu nazionalista abertzaleak eskutik hartuta joan ziren. Daukagu adibidez Lizarrako lehendabiziko paktoa. Naiz eta gero ja gerra zibilan karlismoa Frankoaren alde edo estatu golpearen alde jarri, eta EAJak edo mundu abertzalea jarri zen errepublikaren alde. Rua kalean baita aurkitzen dugu Lizarrako udaletxe zaharra. Hemen daukagu jauregi eder bat, eta baita ikusten ditugu bertan bai Lizarrako armarria, izarra forma daukan armarria, batzuk baita izar hori lotzen dute Nafarroko armarria edo Nafarroko armarri zaharrarekin. Asmentan aipatu bezala, Lizarran hainbat eliz eta konbentu erromanikok aurkitzen ditugu. Kasu honetan, nire gibelean San Pedro eliza daukagu, eta eliz honek garrantzia handia eduki du edo izan du historian zehar. Hemen adibidez, Nafarroko erregeak beren gorteekin honat etortzen ziren, foruak eta beren juramentuak egitera. Eta San Pedro elizaren aurrean, beste eraikin erromaniko bat.
Baina kasu honetan ez da eraikin erlijioso bat, baizik eta eraikin zibila da. Hemen daukagu erregen jauregia, naiz eta ez da inoiz izan erregen jauregi bat. Jakinda zenolako garrantzia zaukan hemen Lizarran merkataritzak, merkatarien artean olako eraikina sortu zuten, baina ez jauregi bezala, baizik eta elkarte edo baita ere arkupe bezala. Berez, eraikin erromaniko hontan aurkitzen ditugu alde batetik kapitel famatu bat, non eta agertzen diren Erroldan eta Ferragut, biak borrokan, eta bertzaldetik famatua da baita berze kapitel edo harri bat, non agertzen den eraikin honen egilearen sinadura. Gaur egun, eraikin erromaniko hontan, Gustavo de Maezturen museoa aurkitzen dugu. Ruako San Pedro elizara bueltatu gara, eta hemen gaude elizaren klaustropean. Naiz eta Nafarroko erregen jauregiarekin pasatzen bezala, kasu honetan ez da klaustro bat, baizik eta hilerria da. Erran bezala, Lizarra hiriak, Nafarroko historian zehar, izan ditu beren goraberak, historia luzeko herria da, eta hemen adibidez daukagu Nafarro konkistata ondoren, nola printzipioz gazteluak ez zituzten erabat suntsitu, baina 1572an Felipe Bigarrenak honat etorriko da, Elizontora etorriko da, eta Eliza ikaragarri ederra iduritu zitzaion, diru bat jarri zuen Eliza konpontzeko, mantentzeko, baina aldi berean hemen Elizaren gainean gaztelu bat zegoen, hau da, nola hemen Lizarran baziren 3 gaztelu, 3 gaztelu hauek olako gaztelu erraldoi bat osatzen zuten, eta hementxe bertan Zalatanbor gaztelua zegoen. Zalatanbor gaztelua bazaukan olako dorre eder bat, xuria gainera, eta Felipe Bigarrenak dorri hori ikustean, jakinda zenolako lotura zaukan Nafarroko erresumarekin, Nafarroko erregeekin, manatu zuen dorre hori suntsitzea, eta orduan 16. mendean dorrea suntsitu zuten, gaztelua suntsitu zuten, polborarekin, eta gaztelua beiti etorri zen, eta hemengo eliza eta klaustroa suntsitu zituzten. Erran bezala, 16. mendean, bai eliza eta baita klaustroa suntsitutak gelditu ziren, eta gaur egun klaustroaren 4 galeriak egon beharrean 2 bakarrik aurkitzen ditugu. Klaustroa 12. mendekoa da, eta bertan aurkitzen ditugun kapitelak, kapitel ederrak, kasu batzuetan, kapiteletan, olako lore formak aurkitzen ditugu, berze batzuetan testamentu zaharraren edo testamentu berriaren irudiak.
Iritsi gara gure gaurko tontorrera, Jurramendi mendira, 1054 metro dituena. Gure ibilbidean zehar, denetarik izan dugu. Pistan barna hasi gara, gero Bidezidor hartu dugu, eta gurutzea jarraitu, San Zipriano ermitara heldu gara. San Zipriano ermitatik hemen tontorrera, kilometro erdiero dago, eta dena aldapan gora da, harrien artean. Egia esan ibilbidea oso polita iruditu zaigu. Guztira, 4,5 kilometro atera zaizkigu, 550 desnibel honaino. Orain hemendik, beheranzko bidea tokatzen zaigu. Ikusten duzuen ez bezala, hemen inguruko bistak paregaiak dira. Hemen ondoan, Monjardin gaztelua daukagu. Gero, atzeko partean, Lokizeko mendizerra geratzen da. Eta zer esanik ez, Urbasa, Handia, hemen, nire ezkerreko partean, atzealdean, iparraldean, geratzen dena. Aruntz beste aldera joaten bagara, hau da ekialdera joaten bagara, Monreal, Izagal eta beste hainbat ikusi ditzakegu hemen urrunean. Beno, orain beherako ibilbidea tokatzen zaigu. Eta lehen esan bezala, 4 kilometro gutxi gora bera izango dira. Dena beheranzko ibilbidea eginez. Bidezidorren artean eta gero pista baten bidez berriro Iratxe monastegira helduz. Orain, ibilbidea hasi baino lehen, zeo zer edango dugu, bidea oso gogorra izan baita, eta zeo zer jango dugu. Bagoaz bera. Heldu gara gure helmugara. Gaurkoan Jurramendi mendia egin dugu. 1054 metro dituen mendia. Lehen esan bezala, Lizarraldean aurkitzen da. Gure ibilbidea 9 kilometrotako izan da guztira. Eta hemendik monastegitik, Iratxeko monastegitik, hasi dugu ibilbidea. Hasieran pista baten barna joan gara. Eta gero, bidezka batzuetatik zehar, ermitara heltzeko aukera izan dugu. Behin ermitan, tontorrerako bidea, kilometro eta erdi gutxura bera, harri tartean pasa dugu. Ibilbidea bikaina izan da. Gero, birazko buelta edo zirkularra, ia dena pista batetik barna joanez. Egia esan, guztira, lehen esan dugun bezala, 9 kilometro eta 550 metro desnibel. Hemen, Iratxeko monastegian bukatu dugu. Goian geundela, bista izugarriaz eta ikaragarriaz aprobetxatzeko eta disfrutatzeko aukera izan dugu. Handia, Urbasa, Monjardineko gaztelua, denetarik ikusteko aukera izan dugu. Ikusten duzuenez, eguraldia bikaina. Eguzkiarekin hasi eta eguzkiarekin bukatu dugu. Temperatura 25 gradukoa, bikaina. Gogoratu, hemen hasieran, Iratxeko monastegian urartzeko aukera daukagula. Bestetik, oinetakoak egokiak eraman behar dira. Hemen, harri tartean, ondo ibiltzeko botak gomendagarriak dira orkatietatik gaizki doana. Dentzat. Beno, besterik gabe, hau izan da guztia.
Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hementxe mendi magalean soro eta larre batzuk aurkitzen ditugu. Animalia lantzen ez dutenean, edo abeltzaina pixkat bertan bera geratzen denean, hemengo magaletan hasten dira klima dela medio, landare aromatikoak eta landare biodiversitatea jorratzen. Hemendikan ikusi dezakegu adibidez orkidea batzuk, ikusi ditzakegu rosmarinum, linum eta artostaphyllus eta delako bai landare aromatikoak, bai zuaiskak eta purka-purka soroak eta larreak ordezkatzen ditu basoa. Ikusitako artadiak hemen direla pixkat estrato arboreo horren esanguratsu diren espeziak. Paisaiaren eremu batzuetan aurkitzen dugu pixkat kontrastea edo mosaiko paisaia, baditugu bai basoak, bai larreak eta soroak. Ja batzuk belarra egiten hasi egin dira eta leku hauek ikaragarri gustatzen zaie gure faunari, gure animaliei. Hementxe basoetan ugaldu daitezke eta haien kabiak egiteko lekua aurkitzen dute eta soro edo larre hauetan ehizatzeko lekuak, batez ere xagu txikiak, harrapatzeko lekuak eta intsektuak. Mesede handia egiten digute gure larrei, gure belarrei eta gure soroei animalia basati hauek. Agian, esan genezake, orain udaberri partearen bukaeran, importantea dela pixkat, ziklo hori pixkat bukatzea edo luzatzea. Modu horretan, haien ugalketaren ondorio eta haien kumeak heldutzat edo haien ugalketa bukatzeko posibilitatea izango dute. Atzean, Jurramendi mendia, haien haitz eta basoekin berriz ere. Gaur, Jurramendiko zonaldea ezagutu dugu. Hementxe, ega, ibarra, dagoen mendi esanguratsua bada Jurramendi. Haren basoekin, haren soroekin, haren haitzekin, eta hemen elkargune edo bihurgune bat aurki dezakegu. Jerri ibarra, Kesalaz ibarra, Solana ibarra, hementxe Nafarroaren erdialdeko mendi honetan, bista ikaragarri polita daukagu, Lizarra hemen gure atzekaldean, eta Nafarroan aurki dezakegun biodibertsitate haunitz aurkitu dezakegu hemen. Orain udaberrian eta Nafarroaren iparraldean euria edo ipar haizea jotzen duenean, leku polita da, pasioan hartzeko historikoki, gainera oso esanguratsua da nafartarrentzat zonalde hau. Beraz, gonbidatzen zaituztegu hurrengo batera arte, eremu hau ezagutzera, bai, hurrengo batera arte. Mila esker.
Eta rua karrika zarkatu ondoren, zubi hau gurutzatuko dugu, eta ja pastuko gara Esteiatik Lizarrara. Hau da, hemen daukagu, nire gibelean daukagu San Miguel eliza, eta badirudi hortxe zegoen kokatuta Lizarra herrixka baskoia. Hementxe gaude, San Miguel elizaren atarian, hemen daukagu atari eder bat, erromanikoa, hementxe daukagu jainkoa, unibertsoaren erregia bezala, baita evangelistak, edo beren itxurak edo beren formak tetramorfos izena duena, hau da, arranoa, lehoia, idia eta ingerua, eta atariaren alboetan aurkitzen dugu eskuinaldean San Miguel, eta ezkerraldean baita ikus dezakegu Nafarroko armarria. Nafarroko armarria ez kateekin, baizik eta kasu hontan olako burdin batzuekin, baina beti errepikatzen 8 puntako izarra. San Miguel elizak gaztelu antza dauka, berez baita gazteluaren funtzioak betetzen zituen, eta hemendik kurtitzakegu alde batetik Ruako San Pedro eliza, baita elizaren gainean gaztelua zegoen menditxoa, gaur egun burdinazko gurutze bat dagoen lekua, hortxe zegoen Zaratanbor dorrea, eta gero ja gibelean hortxe daukagu Montejurra mendia, edo Jurramendi. Jurramendi, ja baskoien garaian, mendi sakratua zen, baina ja erdi aroan kristau erlijioarekin lotu zuten. Gero, 20. mendean, Jurramendi karlistadak simbolo bezala hartu zuten, eta berez, Gerra Zibila eta ondoren, urtero olako erromeria bat egiten zuten, edo oraindik ere egiten dute. Famatua da, baita nola frankismoaren azken urteetan, egon zen olako liskarra gogorra, garai hortan karlistak ere beraien artean bazituzten beren desberdintasunak, bazituzten beren liskarrak, eta orduan Jurramendiko erromaria batean, olako istiluak egon ziren, baita tiroak eta baita nahiko gauz larria izan zen. Eta hementxe, Gartzelako zubian, Santo Domingo komentua gibelean daukagula, bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.